Ongi etorriak 3. bloke honetara. Oraingoan, plano digitalean eraikitzen edo sostengatzen diren harremanei buruz arituko gara. Lehen momentuan, sare sozial digitalek gure harremanak errazten dituela pentsatu badezakegu ere, zailtasunak badaude, honek ez digu gatazka konpontzeko erraztasunak jarriko. Maitemintzen garenean, gure barruan, burmuinean zehazki, aldaketa kimiko piloa gertatzen dira. Eta horrek guztiok maitemintzean antzeko sintomak izatea dakar. Eta zuek maiteminduta egon zarete? Horrela izatekotan, zer sentitu duzue? Ziur nago erantzunak, berezitasun nahiko antzekoak izan direla. Ikus ditzagun maitemintzearen ezaugarri horietako batzuk. Maitemintzean, beste pertsonaren idealizazioa eman daiteke, intimitatea konpartitzeko desira handia eduki dezakegu, hipersentsibilizazioa bestearen desiren aurrean, beldur handia errefusari, hau da, ezetzari, eta kontzentratzeko zailtasunak eduki ditzakegu. Eta, zer gertatzen da guzti hau plano digitalean gertatzen denean? Sintoma guzti horiek biderkatu egiten dira. Esan dugu maitemintzen garenean, beste pertsona idealizatu egiten du. Pentsatu dezagun momentu batean, zer gertatuko da adibidez, pertsona hau sare sozial digitalen bitartez ezagutu badugu. Gogoratu aurreko bloketan komentatu duguna. Azken finean, besteen profiletan ikusten duguna erakusleioa baino ez da. Hau da, bere alde positiboak baino ez ditugu ikusiko. Hortaz, beste pertsonaren idealizazioa oraindik eta handiagoa izango da. Intimitatea konpartitzeko desira horretan, aurreko blokeetan ere ikusi dugun bezala, pantaila baten aurrean egoteak segurtasun sentsazioa ematen digu. Hortaz, intimitatea konpartitzeko espazio bilakatu daiteke. Zer gehiago? Hipersentsibilizazioa bestearen desiren aurrean. Honek zer esan nahi du? Besteak eskatzen diguna egiteko prestutasun handiagoa edukiko dugula. Gertatu daiteken egoera bat, hauxe da, gure bikoteak edo gure ligeak adibidez, gure sare sozialen pasaitzak eskatzea. Hemen oso garrantzitsua da norberaren limiteak ezagutzea, eta limite horiek aurrera eramateko gai izatea. Gogoratu, gure sare sozialak gure espazio pribatua badela. Eta beldur diogunean errefusari, beldur diogunean ezetzari, pertsona batzuk sare sozial digitalak kontrolatzeko erabiltzen dute. Eta gogoratu honek harremanak kaltetu baino ez duela egingo. Azkenik, maitemintzen garenean kontzentratzeko zailtasunak baldin baditugu, pentsa ezazue mugikor bat baldin badaukagu. Mugikorrek eguneko 24 orduetan konektaturik egoteko aukera ematen digute. Eta gainera gure garunaren hiperestimulazioa ematen da, gure kontzentratzeko zailtasunak dezente biderkatuko dira. Orain, harreman batean gertatu daiteken egoera bat ikusiko dugu, aurrera bidea. Venir a la UPI a vacilar de estilo es una puta broma. Estando Jean Paul, Tito, Lasso, Dani, el Boom, mis negros en el clan con acento Euskaldun. El barrio está sonando cuando suena Bonnie Man. Tu flauta se la come el perro de la Big Bang. Con Patrick cantando mientras baila Titan. Y un freestyle de Chloe que neat pincha. Funtsa eta ekintza norberaren baldintzan. Aditzekin jolasteko zertako plan gintza. Ekin bakakin da, zeretaz barregin da. Beatboxean baldin badaukagu amin bakizu. Nola moldatzen geaz balditik. Ta ez gaizki ulertu, hobeto aztertu bakarrik. Zergatik, iritzontan musikalki. Hotzatatzeko eskusakin gabil beti ederki. Erran ozenki, lasai da gurekin. UBI Gasteiz in the house, check, check it. Erran ozenki, lasai da gurekin. UBI Gasteiz in the house, check, check it. Erran ozenki, lasai da gurekin. UBI Gasteiz in the house, check, check it. Erran ozenki, lasai da gurekin.
Ubei Gasteiz in the house, check, hemen txekaude motel, play bakoitzean berpisten berriz Big L, gatza eta piper, lauko lerrotan joder, hauxedan ere bizitza eta komunikabide hartu txanda, mapatean hasi daiteke estanda, hori da maitatzen dudan egin bai, jauna, ez egin zaun, kasu kaldean saltzak da, soulfla bat dantzan, akelarren antza, graffiti's not a crime, zuk bai, alfer galanta, ala izateko gai ez banaiz jai dauka, hai posarata ona zekarri lagun, zena jago detkoari da bere lizen entzun, eskutan larrua da jotzekotan milagro, alaxe da Siberian beino gu beti arro, atzera bueltan ez batera honetan zea raro, Gasteizko rapakaleak astintzen, pues claro, erran ozenki lasai da gurekin, Ubei Gasteiz in the house, check, erran ozenki lasai da gurekin, Bideoan ikusi duzun antzeko egoeraren bat bizi izan duzu inoiz? Edo agian zure lagunen bat horrelakorik bizi izan du? Segurazki bai. Izan ere, protagonistakaren irudi eta bideo erotikoen bidalketa gero eta gehiago egiten den praktika bat da. Horri, sextinga esaten diogu. Beti ere, nahi diegun pertsonei bidaltzen baldin badiegu. Zer iruditu zaizue gorkaren jarrera? Eta eiderrena, uste duzue argazkia bidaliko diola? Hurrengo ideia argi eduki behar dugu. Sextinga bi pertsona edo gehiagoren arteko ekintza pribatua da. Sextinga egitea erabakitzen badugu, kontuan hartu behar ditugu hurrengo puntuak. Ez dugu egin behar nahi ez dugun ezer. Posiblea da hasierako proposamenak harritzea edo lekuz kanpo harrapatzea. Lasai hartu. Horrela bada, pentsatzeko denbora hartu. Zure desioi erreparatu eta orduan erabakia hartu. Ez dago inolako presari. Sexologon iritziz, sextinga praktikatzea ez dago ez ongi, ez gaizki. Baina, argi eduki behar dugu zer nolako arriskuak egon aldiren, eta hori behin ezagututa, norberaren erabakia izango da hori praktikatzea edo ez. Beste puntu garrantzitsu bat, gure nahiak esaten ikastea da. Ikusi dugun bideoaren kasuan, agian, eider, gorkaren nahiak ez betetzearen beldur da. Baina, kasu horretan non daude eiderren nahiak? Eiderrek benetan bideo hori bidali nahi du? Ondorioz, norberaren nahiak errespetatzea ezinbestekoa da, eta batez ere nahi hauek adierazten ikasi behar dugu. Eta irudia bidali baino lehenago, premiazkoa da beste pertsonarekin irudien erabilerari buruzko elkarrizketa bat edukitzea. Oinarrizko ideia hauek esanda, hurrengo puntuak hartu beharko ditugu kontuan. Ondorioetaz jabetu. Gure mugikorretik ateratzen den material guztiaren kontrola galtzen dugu. Hortaz, ezer bidali baino lehenago, ondo pentsatu nori bidaliko diogun eta zer gertatu daiteken material horrekin. Azkenengo erabakia horrelako material bat bidaltzea baldin bada, gure burua babesten ikasi behar dugu. Eta zer egin dezakegu gure burua babesteko? Identifikatzen gaituzten atalak ezabatu. Zein da gehien identifikatzen gaituen gorputzeko atala? Aurpegia. Hortaz, saiatu beharko gara gure aurpegia ez erakusten. Baina, badaude ere, gure gorputza bereizten dituzten bestelako ezaugarri batzuk. Hala nola, eduki alditugun tatuajeak edo gorputzeko markak eta bat. Beste puntu garrantzitsu bat, espazioa zaintzea da. Batzutan, argazkiak ateratzen ditugunean, atzeko espazioa ez dugu zaintzen. Eta zer gertatu daiteke, azken finean, atzeko partean identifikagarriak izan daitezken elementuak agertu aldirela. Eta azkenik, pribatasuna zaintzen duten sareak erabiltzen saiatuko gara. Eta zer egingo zenuke horrelako argazkiren bat jasoko bazenu? Eta argazkian agertzen dena ez ezagun bat izan beharrean zure lagunik onena bada? Edo zure ama, edo zure aizpa. Beste pertsonaren irudiak bere baimenik gabe zabaltzea delitua da. Ez zaitez sor daitekeen minaren konplize izan. Elkarren artean zaindu gaitezen.